Eguerdion guztioi, izen propio bat aipatuz hasi behar dugu gaurkoan Belen González Peñalba euskal preso politikoa zendu baita Bart. Azken 9 urteetan, 1989an atxilotu zuten ezgeroztik espetxean zegoen eta azken 9ak etxeko espetxealdian igaro ditu gaixotasun larri bat medio. Honela definitu du haren izaera sortuko Kontseilu Nazionaleko kide Elena Belokik. Larriki gaixo zegoen eta honengatik preso zegoen etxean, kontrolpean eta balintza zorrotzak betetzen. Baina Belenen bizitza Euskal Herriko gizon eta emakumeen duintasunaren aldeko bizi borroka izan da. Esan dezakegu 3 ardatz nagusik gidatzen zutela eta 3ak hitz batean biltzen zirela, burujabetza. Langilearena, emakumena eta herriarena. Eta erakunde armatuak Espainiako gobernuarekin egindako negoziazio saio bat baino gehiagotan parte hartu zuen González Peñalbak eta hain justu horretan ziharduela atxilotu zuten. Hego Euskal Herrian eta Ipar Euskal Herrian, batik bat azken honetan 80 hamarkadan, etako interlokularitzaren parte izan zen baita ere negoziazio mahai ezberdinetan, Aljeren eta Zuritzen, 2 gobernu zeudela, Felipe González eta Aznarrekin, beraz 2 momentu ezberdinetan, deportazioan ere, Malin eta Santo Domingon. Larriki gaixorik zegoelako bete du espetxealdia etxean, baina hala ere etzela eskubide guztien jabe salatu dute gaur egindako agerraldian eta horren harira nabarmendu dute espetxean gaixorik dauden preso guztiek kalean egon behar dutela. Zentzu horretan Ezker Abertzaleak eskua luzatu die Euskal Herriko eragile politiko eta sozialei gatazkaren konponbidean bide orri bat adosteko. Une latz hauetan, inoiz baino zenago eskatu nahi dugu preso gaixo guztien askatasuna. Etxean nahi eta behar ditugu. Eskubide guztien jabe eta era berean Ezker Abertzaletik Euskal Herriko aktore politiko, sozial eta instituzional ezberdinei dei egin nahi diegu gatazkaren ondorioa gaindituko duen bide orri bat batera sortu eta adosteko. Eta preso politiko baten heriotzaren berri dugun egun berean, Frantziako espetxeetako bira abiatu dute gaurkoan Mont-de-Marsan espetxean hasita. Gai horri eta beste zenbaiti begira jarriko gara gaurko albistegian eta hoiek aurreratuko dizkizuegu segidan lerroburuetan. Goizean abiatu da Bagoaz Sare eta Etxerat elkartek antolatutako espetxe bira Okzitaniako Mont-de-Marsango kartzelatik. 3 astez 21 kartzelatan eta hiritan izango dira eta helburua da Frantzian sostenguak biltzea abenduaren 9an Parisen egingo duten manifestaziorako. Hain justu sortuko idazkari nagusi Arkaiz Rodriguezek gaur zendutako Belen González Peñalba ekarri du gogora espetxe atarian. Zoritxarrez, jakin dugu Belen González Peñalba, larriki miliziak jota zegoen presoa, zigorra etxean betetzen ari zen presoa hil egin dela, beraz esaten duguna da politika honek sufrimendua eragiten jarraitzen duela eta politika honekin amaitu beharra dagoela lehen baile. Mont-de-Marsanen euskal preso bakarra dago, Jose Javier Rosés, eta haren aitak izan du semearekin hitz egiteko aukera gaur goizean. Y hoy a la mañana habló con él, lo que sí me ha dicho es que no es solo él, sino que son muchos y que lo que tienen que estar todos aquí, como mínimo están todos y todas aquí. Kataluniako abenduaren 21ko hauteskundeetarako hautagaitzek arreta erakarri duten honetan, bihar joan beharko du Carles Puigdemontek deklaratzera Bruselan. Kataluniako presidenteak eta arekin Bruselan diren Generalitateko 4 kontseilariek Belgikako epaitegi baten aurrean deklaratu zuten hilabete hasieran eta biharko dute hurrengo zita ezarrita. Orduan emango du epaileak estradizio eskaeren inguruko ebazpena. Babesperan Russia Today telebistakatean Alex Salmonek Puigdemoni egindako elkarrizketaren berri izan dugu. Urriaren bateko referendum egunari dagokionez, espero gabeko gertaerak izan direla nabarmendu du Puigdemonek. Bereziki Espainiako indar armatuen aldetik egondako oldarraldia salatu du. It was a tragic day because I see directly the violence in my face. The school in my hometown, there are a lot of injuries. Katalanei ere igorri die mezua, konfiantza izateko eskatu die, azkenik demokrazia gailenduko delako. We must be confident, resilient, because we will win. We will succeed.
finally, democracy will prevail. Autogobernuaren erreformaren eta erabakitzeko eskubidearen inguruan ados jarri ezin jarraitzen dute Gasteizko Legebiltzarreko alderdi politikoek. Mahai ingurua egin zuten atzo, alderdi bakoitzeko ordezkaritzarekin Euskal Herriko Unibertsitatearen Leioako egoitzan, eta agerian geratu zen beste behin ere batzuen eta besteen artean dagoen aldea. Nafarroako gobernuak administrazioan euskararen erabilera arautzen duen dekretua onartu zuen atzokoan. Onartutako proposamena ez da hasiera batean gobernuak aurkeztutakoa zehatz-mehatz. Nafarroako Kontseiluak egindako txostena kontuan hartu eta zenbait aldaketa egin baitizkiote. Ana Ollok adierazi duenez, herritarrek administrazioarekin euskaraz aritzeko duten eskubideari erantzuten dio dekretuak eta Nafarroako zonifikazioa eta errealitate linguistikoa oinarri ditu. Hezkuntza publikoko sukaldarien 80% eta garbitzailean 75% greba egin dute gaur. Hezkuntzako 4 eremutan abiatutako borroka udazkenaren baitan kokatzen da mobilizazioa eta abenduaren 12rako deitu duten greba bateratuarekin bukatuko da. 2009tik hitzarmenik gabe daudela salatzeaz gain, sektorearen privatizazio arrisku larria plazaratu dute gaurkoan. Egia da, sektore guztia gaudela borroka honetan, 4 azpisektore gara, irakasleak, heziketa bereziko laguntzaileak, hezkuntza laguntza espezialista hobeto esan da, haurreskola partzuergokoak eta sukaldari garbitzaileak. Bilera bana izan dugu, haurreskola partzuergoetan gehiago izan dituzte, baina ez dago borondaterik ezer jartzeko mahai gainean, eta hori da PNVk azken urteetan izan duen politika. Kalera begira hainbat gauza botatzen ditu, gizarteri begira, baina gero mahai gainean ez du ezer jartzen. Idatzite bai, baina gero gu hartzen dugu egiten ditugu funtzio batzuk ez dira gureak. Gure karga, lankarga gero eta handiagoa da. Eta hoize, honek aipatu dauena. Jende asko dau oso nekatute, fisikoki kantzaute, zurrek mindute, badaude gaixotasun batez ere, egondan igual 30 urteetan lanien ikusten da ze ondorio eduki ditu, solango lankarga handie. Siemens Gamesa lantegiak oraindik ez du zehaztu Euskal Herriko lantegietatik zenbat langile kaleratuko dituen, Hego Euskal Herrian eta Espainian 408 langile bota nahi ditu kalera konpainia eolikoak, adarrak dituen 4.000 lanpostuetako 110. Hortaz, sindikatuek gogor salatu dituzte kaleratze horiek eta gaur goizean Nafarroako parlamentuan ere Podemoseko Laura Perezek erantzukizuna eskatu dio Manu Ayerdi garapen ekonomikoko lehendakari ordeari. Ibon Sarasola jasoko du Gipuzkoako Foru Aldundiak ematen duen Abadia saria. Euskararen arloan egindako ekarpena saritzen dute sari horrekin eta Euskara Batuari egindako ekarpena nabarmendu du epaimaiak Sarasola, Euskaltzain eta hizkuntzalariaren kasuan. Aurreko asteetan aukera izan da epaimaiari proposamenak aurkezteko eta jasotakoetatik Sarasola hautatu dute aho batez. Hartu da batez ere Ibon Sarasolak hizkuntzari, euskerari eta euskara batuari bereziki egindako ekarpena. Ibon Sarasola da euskara batuaren sorrerago taldearen oinordekoa eta oso handia izan da euskara batuari indion ekarpena hiztegien ikuspuntutik eta beste hainbat esparrutan. Gaur egun euskara leku askotan malima dago, hori euskara batuari zortza dio, euskararen edapenerako ezinbesteko tresna zen, Mitxelenak esaten zuen tresna zorrotza behar dugu eta ezkamutxa, eta Ibon Sarasola izan da tresna hori zorrozten punta-puntako ekarpena egin duen euskalduna eta horregatik merezi du